Orduan ganaduri emotinakon osalea. Osalea da, naboa edo romalatxea egozi, darturune bota, dein masa bat. Lodi egibez eta me egibez. Esan egoten zer jateko, eta gero, bedarzikue, haren ganetik. Gero handik aurrerantzean bai, etorri ziren siloak. Zer dire, siloak? Siloak. Oin ikusten duzuzonik bedarrak asineko bolak. Bueno, orduan esan egoten, orduko denboratan esan egoten plastiko edo daumon horretaz batute plastikoen. Guri denboran, Sirian, zuloak. Guk okiten gindu zen, zulo biein de, metro biterdi lurretik bera, eta lurren paretik beste metro bi, lau metroko zuloak, zementoa gazin de laukibet. Zaten dena laukibet, laukite euren iruen metro honetara, diruen metro honetara, zulo bat. Eta geroak, bedarrak usteltan da orduan botaten gure, dapea deu desague bat. Da, hori bedarra hori, udebarrin larregoten zan orduan, da nahi ziten zan les bedarra, hori gordetan zan, ebaten zan ebagi, kodeniagaz, eta eroan burdiegaz, begiegaz, horra silora. Degun guztietan, bota bestezan kapa hon bat, eta zapaldu. Horiten da garrastu. Okiten dugu Eusenie zerbezea balizlez. Eta gero hori da janari gozoa negureko ganaduentzat. Da, hori etorri zan orduen, itxizirean eiteko, ja, eskindu zen egiten guazaten, eskalabazarik, ez erromalatxarik eta ez naborik egozi, gordinean bota bai ganatueri. Eta hori ziloak etorri zan du izin zen, aurrera pematitzela.